aparteko eskaintza zure maila egunean jartzeko. Eta aste miragarri honetan, umore eskasarekin segituko dugu gaur osteguna dugun honetan. Izan ere, zorioneku daukana Chill Mafiaren txaleku. Eta ikusten duzue, publizitate ordaindu ez duen Astore markak bereziki Chill Mafiari eskainitako serie berezi hori agortu egin dela 3 ordu besterik. Ez du iraun serie berezi honek neugorreri aurre egiteko goizaldeko lehen izpi horiekin batera oraindik ere irauten duen besta horretan bizirik ateratzeko. Aizue, 3 ordu, irulegiko aurkinkuntza gertatuta 3 ordutan merchandisinarekin atera den aurrenekoa bestela sartu berriako dendan. Ikusi besterik ez, irulegiren ondorenak zer nolakoak ekarri dizkigun. Gehiago ere bada, ostegunari heldu dizaiegun. Hitza. Inguruan eragiteko ekintza. Berriz kalera ateratzeko garaia. Euskaraldia ez da euskararen aldeko kanpaina bat. Euskaraldia da hizkuntza ohituretan aldaketak eragiteko egitasmo bat, ariketa sozial bat. Denak bultzatzen gaitu urras bat egitera. Eta horixe da, aurten ere behin eta berriz azpimarratu nahi izan duguna. Zein izango da zure erronka aurtengo euskaraldian? Esazu hitza eta sendotuko naiz, hitz bakar bat esua pizten du maiz, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Zu etxerako eta zu kalerako, jolaserako eta lanerako, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Ezaltzen egiten euskaraldiak egin diola bere bideari, pantailaldiak oraindik ez, pantailak euskaraz 11ak babestuta, 8 eguneko ibilbidea belaunaldi berriek ez dutela kontsumitzen euskaraz. Bai, baina akaso gehiago ekoitzi behar da? Tira, denon esku dagoen kontu bat, aho bizi, eta bestelako kontuak ere bai, baina datozen egunotan kanpaina ez den euskararen aldeko kanpaina honek Kike Amonarrizek ez duen kargatu ez da irulegikoa. Baina Nafarroako gobernuak akaso bai? Bueno, tira, edonolare, abenduaren 3an Nafarroaren egunean eta euskararen egunean izango du azken muga hori, aurtengo euskaraldiak. Baina izue, bazenekiten irulegik askorako emango duela, hau hasi besterik ez da egin. Ikusi bestela, zenolako gauzak ari den jendea jaurtitzen esango dugu, halako gauzak jaurti egiten direlako sare sozialetara. Hori bai, ikustaldiak milaka ditu honezkero. Eta euskarafobia honetan, erantzun moduan, hauxe. Hauxe da erakutsi nahi dizueguna, hainbeste ikustaldi dituena beste beste Twitter sare sozial jator eta giro honeko horretan. Yo y acabamos de encontrar la mano izquierda de Irulegui. Es un hallazgo de la hostia. A ver. A ver qué pone. Buah. Ya en aquellos años eran listos, Umore eskasaren astea dela ekarriko dizu gogora, baina izue asko dira, sare sozialetan bideo honi bolo-bolo bide eman diotenak ez ditugu izenak esango, sartu eta aurkitu ditzazue. Eskerrak naiz irratiari, eskerrak bigarren kafeari, pentsa, hainbeste kafe hartuta,
nolatan ez zuten destifratuko, bera aldera begira den eskurretan zer ageri da, meme ugari bai, baina benetan zer dio? Hori jakiteko jakimina ez du galduko hainbeste umore eskasekin? Arratxategi komentatzen ditu, eta bueno, hori da oinarrizkoa nahi baduzu destifratzen hasi, alfabeto honetan PTK eta BDG ez dirala bereizten. Ja, Pedro eta Benito, P eta B ez dirala bereizten, edo ikur bakarra daukatela bietarako, ez da? Eta berdin bat Tomas eta David, T eta D, eta P, PB, TD eta K eta G. Bueno, orduan, hor jolastu zaitezke hoiekin, zuk nahi baldin badiozu zerbait esan nahi bat bilatu edo, badirudi zilegi dela batekin edo bestekin saiatzea. Eta aurkeztu duten moduan, ematen du, propio aurkeztu dutela despistatzeko. Zeren bestela, gauza batzuk nahiko garbi daude. Esate bateako. Euskara konsideratzen baldin badugu bakarrik, batua dalakuan hemen hitz egiten duen Gipuzkera, orduan ez da oso ulergarria. Baina euskara oso zabala da, eta euskalki asko ditu, eta hiztegi handi badauka, eta hori hitz asko daude, ez da? Esate bateako, kebe da hemen Zaraitzu eraz, baina gaur. Ez, oain dela 2000 urte, gaur. Sibereraz hebe, esaten dan bezala, hemen. Karo, zorioneku denek epe, zorioneku denak hemen. Ez da, baina te bat jarri dute hor. Zer da, despistatzeko? Bi balioak izan baditzake, te eta de, eta denek epe, Zaraitzun, desde luego, ulertuko dute. Baina hori jakin da, zorioneko denek ebe, eta gaina, badu, esan nahi dut, etxe batean jartzen baldin bada, zorionek hori darraiona, denak hemen izatea, koherentea da benipin. Bai, zentzuduna da, bai. Nik ez dut esaten, oain esango duten hau, benetako zea dela, baina, bakizuen nola esaten den, sinon ebero, eben etrobato, ez da, bueno. Atera daiteke testu txukun bat, itxurosoa, gero oidan edo ez da, beste gauza da. Beraz, LTD, LSD, lurreko telebista digitala, honekin ere gauza berria eskurrituko ditugula. Ezue, zorioneko denak ebe, zorioneko denak hemen kabitzen garala, etxe zorioneko honetan, kompetentzia, Platoni bai, aitzuloa, zoriontasuna, babes hori, Euskaldunak abilak, ez da? Bueno, tira, zer esan emango duen honetan goazen behintzat saiatzera, hasi berri den aurkikuntza handi honetan, zer gehiago aurkituko dute da Euskal Herriko Euskararen Pompeia ezaguna egingo den honetan, izango dugu honen berri zalantzari gabe. Baina gaurko unak utzi digu bestelako albisterik euskararekin lotuta, eta zeinen garrantzitsua Burniaroaren amaieran halako euskarazko iskribuak bazeudela berreskuratzea eta euskaraldian ez dakit itxiko diren, baina aho asko izteko aukera emango diguna. Edo nola ere, kezkarako datuak ere bai, UEMak, Udalerri Euskaldunen mankomunitateak, udalak badakizue gertuen ditugun erakunde txiki handi ertain, baina zerbitzu gehienak eskaintzen dizkiguten horiek egindako neurketa euskararen erabilera arnasgunen tokia behera aldera dijoa, eta kontuz horri atzera bueltarik izan ez desan bidea jarri beharko zaio eta.
Eta doinu edo sintonia triste horretatik haserre puntura ez da gutxiagorako gainera. Badakizue, Espainiako estatuan badela zalaparta dezentekoa eta Euskal Herrira honezkero iritsi da. Bai da, delako lege horretan, sexu eraso, abusu, azenolako festa juridiko eta penala. Eta kasualitatez, beste behin ere, epaile bat baina gehiagok, emakume biktima denari babesa eman beharrean, akaso bestelako bide bati heltzen dio. Zalaparta dezentekoa, eta ikusten duzue, gaur albiste dela, besteak beste, Iruñeko talde bortxaketako espetxeratuetako batek zigorra arintzeko eskatu duela. Eta halaxe, hainbat izango dira, sexu, eraso, bortxaketa, abusu, orain arteko zigorrenpean dauden erasotzaileak euren zigorra nolabait biguntzeko edo arintzeko eskakizuna egingo dutenak. Egoera honetan, zalaparta hasi besterik ez dela dirudiz, gaur goizaldean bertan, Irene Montero, berdintasun ministroaren dimisioa eskatu du epaile batzuen elkargoak. Ez ahaztu, hainbat direla, elkargoak besteak beste aurrerakoiak, emakume epailenak, juristenak, baina, hemen badakizue, eskuinak badula tokia ezta, ministroaren dimisioa eskatu dute, akaso alor juridikoan euren gain gehiago begira jarri beharran. Hay jueces que no están cumpliendo con la ley. Los estereotipos, el machismo, pueden comprometer la imparcialidad y la integridad de los sistemas de justicia y que esos mismos estereotipos, ese machismo, puede hacer que haya jueces que apliquen erróneamente la ley o que la apliquen de forma defectuosa. Gizue besteak beste, abusu, eraso, bortxaketa, halako festa, kontzeptu festa badagoela, baina interpretazioan dagoela gakoa, eta hori beraz epaile zenbaitzuren eta berdintasun ministroaren arteko gatazka hori halaxe helduko gara, azaroaren 25 honetara, gogoratu emakumeon aurkako indarkeria salatzeko, agerian uzteko, urte osoan zehar egiturazkoa dena, eta hezur haragizko askotan eta bestetan gardena, ikus ezina dena, baina hortxe dagoena. Emakumeok pairatzen duguna eta inortxo ere libre ez dena. Horixe beraz, azaroaren 25-aren atari honetan dugun egoera. Egoera honetan, kupoa zer hitz egingo dizuegu. Kupoa badakizue zer den, zaila da, hau ikertzen hasita, kontzertu ekonomikoa begiratzeko aipatuko dizuegu, ez da musika zuzenekoa, baizik eta ekonomia akordioa. Berez, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoak Madrilekin dutena. Pozik, ustez, pintzat, Jaurlaritzako ordezkariak, Euskal Autonomia Erkidegoak 1.500 milioi euroren kupoa ordainduko dio Espainiako estatuari. Pozik jartzeko arrazoia, berez, ez da, baina letra txikia begira ezazue. Besteak beste, ikusteke dagoelako zer nolako kontratu edo truke izango den, hemen beti ere binoranzkoetako truke izaten delako kontzertu ekonomikoa. Hori albiste dugun honetan, harakatu ezazue, gai interesgarria, ekonomikoa, baina guztian eragina duena, eta gonbitea luzatzen dizueguna, gehiago jakiteko ikasteko honi buruz, Madrilen Euskal Herria Bilduk, Jaurlaritzaren albiste eran, bestelako aipamenik ere izan du. Eta hain zuzen ere, ogasunei lotuta oraingoan ere. Eta besteak beste, halaxe diote, Hego Euskal Herriko Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ogasunen kudeaketan, besteak beste, banka eta elektriken zerrigaren kudeaketaren alduntze hori gertatuko ote da benetan, akordio hori gauzatuko ote da, kupoaren bueltan Jaurlaritzak ez zuen gai honi buruz hitz egin nahi, badirudi ordea oposizioan duen
alderdi soberanistak urratsak eman dituela. Interesgarri egongo da, naiz eta gai ekonomikoak askotan aspergarri egiten zaizkigun. Baina ez gara luzatuko, zergatik besteak beste, ogasun kontuak, kupoa, kontzertu ekonomikoa eta bertsolari txapelketa nagusia albiste ditugulako. Laburpena Nerea Arriolak. Arkeologoa zara. Jaiegunetan ere denda zabaltzen hasi nahi duzu. Aitor poliziak geratu zaitu. Sexu jolasetan zebilela. 3 bertso, 8 handian. Bertsolari txapelketa nagusiari begira, handia baita Nerea Arriola 8 txikian ikusten duzue, jarraipena egiteko aukera ere izan duela, sare sozialetan arrakatu besterik ez duzue, baina 8 txiki honek badu gehiagorik, 2. atala zen hori, eta segidan, momentuz, azkena dena, baina argi, Nerea Arriolak berak plato honetan aurreratu zigulako, oraindik ere badirela beste 11. Nerea Arriola! Bakizue Euskal Herria luze zabal ezagutzeko aukera duzuela 11 Leioren eskutik, Garraitz Gerendiain arteko ibilbidea duzue. Ez duzuela ezagutzen? Basartu, ikusi eta udaran, udazkenean, eduzuenan, bizikleta, soinez eta etxetik mugitu ezin da baldin zaudete, hortxe duzue aukera, behintzat Leio hori zabaldu, eta mugitzeko aukerarik ez duenak Euskal Herriaren garapena jarraitu ahal izateko. Garapena zari garela musikak badu, eta Koldo Otamendirekin gaurko saioari buruz aritu gara. Gaur, Kokain talde bizkaitarra ezagutzen duzu, ezta? Disko berria besapean datoz. Kokain taldea izango da gaurko musika zuzenean telebista saioaren protagonista nagusia. Taldearekin Eibarren egin genuen hitzordua, argitaratu berri duten Atomika diskoa ezagutzeko. Honako diskoa taldearen estudioko 7. emaitza da, 20 urte pasatxo iraun duen musika bidean. Taldeak lasai hartu ditu gauzak, eta azken urteetan zuzenekoak eta diskoak tartekatu izan dituzte. 2019an Lera diskoa ikusi zuen argia, taldearen 20 urteak ospatzeko egin zuten disko txikia. Digitalki kreatu zen eta grabaketak Gaztain estudiotan burutu zuten. Einaut Gaztainaga izan zen soinu teknikaria, eta bideo horretan taldearen musika norabide berria markatu zuen disko txiki horrek. Horrela iristen gara Atomika diskara. Bertan, roka zutabe nagusi izaten jarraitzen du. Baina era berean badira bestelako erritmoak ere, eta era berean elektronikara gertualdi bat. Sinteak badira eta gitarrak sinteak bezala erabili izan dira hainbat kantuetan. Hoiekin batera betiko gitarra zorrotzak eta base erritmikoa, eta guztiaren gainean Zaloaren ahots potentea. Kokain taldearen talde formazioa apenas izan du aldaketa azken urte hauetan guztietan. Zaloa ahotsetan, Iker eta Txitxez gitarretan, Jatxu basuan eta Lete baterian. Hori izan da taldeak azken 20 urte honetan izan duen talde formazioa. Diskoak eta zuzenekoak tartekatu izan dituzte urte hauetan guztietan. Taldearen aroak errespetatuz eta taldekide bakoitzaren aroak errespetatuz ere. Atomika disko berrian 8 kantu barneratu dituzte.
Taldeak azken 2 urte hauetan Entsegu lokalean sortutako kantuak, hainbat kolaborazio badira. Horietako lehena, Miren Arbaizarena da, Maizena. Kantu batean hartzen du parte, eta kantu horretan zaloarekin batera abesten du, ahots joko polita sortuz. Bigarren kolaborazioa Ezpalak taldeko Juanjorena da. Azken garaian zer esan handia eman du Ezpalak taldea. Diskoak eta zuzenekoak tartekatzen ari dira azken urte hauetan guztietan, eta gaur egun Euskal Herrian den rock talderik importantena izan daiteke. Era berean, esan daiteke bere abeslaria den Juanjok ere, kriston ahotsa duela, eta disko honetan ere horrela islatzen du. Diskoan topa daitekeen 3. eta azken kolaborazioa Kiliki Freskorena da, Txin Mafia taldeko kidearena. Ispiluari begiratzean izeneko kantuan hartzen du parte, bai eta kantu horrekin egin duten bideoklipean ere. Rock kantu boteretsu bat da honakoa, eta azken zatian Kiliki Fresko sartzen da bere abesteko era bereziarekin. Diskoa kalea zuzeneko emanaldietan aritzeko gogoz da Ibarko taldea. Lehen geltokia Durangoko azokan izango da, ahotsenean, eta hortik aurrera Euskal Herria zeharkatu nahi dute. Era berean, taldearen asmoa atzerrira edo Estatu Espainola joatea da ere, disko berri hau aurkezteko. Esan bezala, gaur gaueko 10:00 aurrera, hemen Hamaika telebistan, Kokin taldea, musika zuzenean, telebista saioan. Hey, have a good summer. Have a good summer, be hot. Horixe beraz, larun batean izango duzuen banda zabalaren rap saioaren 2. atala, eta gaur berriz aipatu dizuegu musika zuzenean. Hamaika telebistako saiorik ia ikusiena kolpez kolperen atzatik, eta gaur Kokein talde ezaguna, honezkero ibilbide luze eta sendoa duena, disko berria dakarte eurek, eta horiek beraz Hamaika telebistan izango direnak. Tira, aizue, denbora agortu zegula, zuzenan aritzeak hori du, baina gaur, aizue, Euskaraldiarekin bat eginez, gogoko dugulako, aizue, Euskal sortzaile musikariak elkar batuta ikusteak gauza ederra da, ezta? Gainerako sektoretan ere hala izango balitz? Hala izango te? Bueno, tira, Irulegik egin batean bintzat lortu du, ezta? Ikusteke beraz, zenolako negua datorkigun, zentzu zabalenean, nahiko gorri datorkigu eta. Hala ere, epeltasun pixka bat, gaur Euskaraldiarekin utziko zaituztegu, bihar gehiago noski baietz, aio, eskerrik asko horreztalen zeteratik. Euskaldunaren kupo hori dut betea, esanekoa izan eta bakea. Aski alda maite dut ozen
Eusko guraso bi, gaztelera frantzez, nire erabakita, nire borondatez, banoa aspaldiko desioa betez, agurra aita eta ama ondo bizi bitez.